Kaixo eta arratsaldeon guztioi. Ongietorri gaurko itzaldira. Gaurkoan mugikorra erabilita argazkiak ateratzeko gomendioak emango ditugu. Eta... Momentu itxo bat... Bueno, komentariak edo utzine baldin bituzue, eskura harri daukazu hor komentarioen atala, eta noizan behin begiratzen joango naiz, eta galderarik edo badaukazue, bertan irakurri, eta erantzuten saiatuko naiz, bale? Bitartean, itzaliarekin hasiko gara. Gaur egun, denok dara mobila mugikorrek gainean, bale? Gare batean mugikorrek bakarrik deitzeko balio zuten, baina gaur egun mugikorrek kamera daukate danok, gutxienez bi kamera, eta bi kamera hauen bitartez edo gehiago baldin bazkagu dauzkagun kamera guztien erabilpenarekin argazkiak eta bideoak atera ditzakegu, bale? Orduan, kamera bakoitzak, mugikor bakoitzak bere ezaugarriak dauzkate, bale? Eta hauek ezagutzak komeni dira. Hauek ezagutzen baldin baitugu, azkenean nolabait etekin handiago ateratzeko aukera izango dugu. Bestela, automatikoki aterako mobilak argazkia eta argazki horiek ere ez daude gaizki, baina ez dute aukera guztiak nolabait ateratzeko etekin hori ematen, bale? Azkenan mobilak aukeratzen duelako zer eta nola atera. Bueno, hasteko, dozen kameratan berdin dio mugikorretan edo argazki kameratan baldin bada, bereizmena edo resoluzioa daukago, bale? Geroz eta resoluzioa handiago, geroz eta kalitatea handiago izango duar irudiak edo argazkiak, eta hori neurtzeko egiten deguna da, argazki horrek, edo sentsoreak, bale? Zenbat pixel dauzkan zabaleran, eta zenbat pixel dauzkan altueran, bale? Vertikalki. Orduan, bi zenbaki horiek hartuta, biderkatzen ditugu, eta ematen digun zenbakia dira pixel kopurua, bale? Kasunetan adibidez, 1600 bider 1200, milioi bat, 920.000 pixeleko bereizmena daukala esaten dugu, bale? Edo, laburtuta, 1,82 megapixel, bale? Pixela izango litzateke, unitate txikiena, bale? Puntu bakoitza. Hemen eskubialdeko irudi honetan ikus dezakegun moduan, karratuak ikusten dira, karratuetako bakoitza pixel bat da. Ezkerreko irudian ordea, pixel kopuru handiago daukagu. Beraz, pixel horiek, kasu honetan, txikiegiak dira karratu moduan ikusi ahal izateko. Eta puntu guztiek talde moduan osatzen dute irudia. Beraz, hau bai kameratan, bai telebistetan edo gaur egungo teknologian, geroz eta pixel gehiago, geroz eta kalitate hobegoa. Beraz, eta tamaina honditzen dugunean, pixelen kopuru honditzeare komeni da. Bestela, gertatzen dena da, pixelen tamaina honditzen du egingo dela, eta eskubiko irudiaren moduan ikusiko genukera. Bueno, behin, nolabait, erresoluzia edo bereizmena ikusita, pixka datu teknikoetara joko dugu. Argazkiak ateratzeko momentuan, nolabait, garrantzitsuena zer da argia izatea. Argirik ez badago dena beltz ikusiko dugu. Beraz, argazkiak bat atera izateko, bai edo bai, argia behar dugu. Berdin dio eguzki batena, linterna batena, edo nondik datorren argia. Gauza da, argia behar dugula, bai edo bai, gero zehozer ikusi ahal izateko. Bueno, kamaratan,
bueno, sartzen dan edo sentsoreak jasotzen duen argi hori kontrolatu ahal izateko hiru faktore izaten dira kontuan eta nolabait argazki zuzen bat edo propos bat ateratu ahal izateko argi kopurua beti bat izan behar da, bale? Argi kopuru hori baino gehiago baldin badokaku, argazkia txuriagoa ateratzen dira, eta argi kopuru hori baino gutxiago baldin badokagu, argazkia beltz ateako lirateke, bale? Bueno, kasu honetan, diafragma ero irekidura daukagu, eta lehen komentatutako hiru faktoreetako bat hau da, bale? Diafragma edo irekiera. Kasu honetan, kamera guztiek, nolabait barrukaldean izaten dute, James Bondeko zulo hori antzeko hori, bale? Orduan, F zenbakia, normalan objektiboetan eta zuzenan agertzen da hori, F barra eta gero zenbaki bat, adierazten digu nolabait ze bere irekidura maksimo, bale? Zenbaki txikiena da, irekiera handiena daukana, bale? Beraz, hemen goiko irudian ikustegun du bezala, 2.8ko irekiera batekin, zuloa handiagoa da. Zuloa handiagoa denean, argi gehiago sartzen da, bale? Azpiko irudian ordea, F16, zuloa askoz txikiagoa da, beraz, argi gutxiago sartuko da, bale? Lehen esan izan bezala, hiru faktoren bitartez, argi kopuru zehatz bat edo apropos bat behar dugu argazki bat atera izateko. Argi gehiegi baldin badago, F zenbaki hori handiagoa lortzen baldin badugu, horrekin lortzen duguna da, sartzen den argi kopuru hori txikiagoa izatea. Beraz, argazkia ez litzateke txuri aterako. Argi gehiegirekin ez ditzateke aterako F handia erabili ezkero. Kasu honetan F2.8 eta F16 dauzkagu, baina F txikigoak, F1.4, 1.2, F1 ere baten bat badago, mugiko horretan ez, baina argazki kameretan bai, gero F handigoak ere badaude F22, F32, baina bueno, kasu honetan hauek bi adibidira, kameren arabera, zenbaki hauek aldatu egingo dira, baina teoria hori da, bale? Zenbaki txikigoa, F txikigoa, irekira handiagoa izango da, F zenbaki handiagoa, irekira txikigoa, bale? Zulo txikigoa. Beste nolabait argia kontrolatzen duen beste parametro bat ISO-a izaten da, eta kasu honetan sentsoreari buruz hitz egin behar dugu, bale? Sentsorea da, garai batean argazki kameratan karretea jartzen genuen, kasu honetan karrete hori sentsorea da, bale? Argia jasotzen duena kasu honetan ez da karrete bat, baizik eta sentsore bat, bale? Eta sentsore horrek argia neurtzen du. Jasotzen duen argiaren argi kopuru hori, bale? Gauza da, hemen komentatu izan bezala ISO faktora sartzen da kontuan eta ISO zenbaki horrekin esaten dioguna da sentsore hau argiarekiko ze sentsibilitate dauka, bale? ISO zenbaki txikiagoa esan nahi duena da sentsibilitate gutxiago daukala, beraz, argia jasotzen duenean nolabait ilunago ikusten ditu gauzak eta ISO zenbaki altuagoa erabiltzen dugunean, gauzak argiago ikusten ditu, bale? Honekin ere, parametronekin kontutzen ibili behar da, zeren ISO altuegia erabiltzen dugunean, argazkian puntutxoak agertzen dira, bale, zarata deitzen dena. Eta, kasu batzuetan hori programekin aldatzea posible da, baina beste batzuetan ez da posible, bale? Beraz, parametrorekin ere kontuz ibili behar da. Eta honekin, hau izango litzateke nolabait, bigarren parametroa. Lehen, irekidura ikusi dugu, eta behin, ISO-a edo sentsorearena, bale? Azken parametroa izango litzateke, abiadura. Argazki ateratzeko, sentsorea
argiari nolabait begiratzen dagoen denborari ba, adierazten diogu, bale? Segundu bat nahi dugu, segundu horren bitartean argazkia ateratzen egotea eta argia jasotzen egotea, edo bakarrik segundu erdi, edo segundu bat zati mila, bale? Ba, zenbat denbora nahi dugu nolabait sentsorea argi hori jasotzen egotea, abiaduran adieraziko diogu, bale? Eta hiru parametro horiekin, ba, jasotzen dugun argia kontrolatzen dugu, bale? Beti lehen esan izan bezala, hiru faktore horiekin kontrolatzen duguna da, azken fina, argi kopuru minimo bat izatea, bale? Argi kopuru aproposa. Gutxiegi baldin badukagu, ilun ikusiko da, beltza. Gehiegi baldin badukagu, guztiz txuria, bale? Orduan, erdian, hor, tarteko bat bilatu behar da, ba, hiru faktoriek kontrolatuta, bale? Argazkia ateratzeko beste faktore garrantzitsu bat, ba, argazkia mugituta ateratzea ez badugu nahi, ba, egonkortzaile bat, bale? Egonkortzaileak fisikoak edo mekanikoak daude eta digitalak, bale? Fisikoak edo mekanikoak izan dituzke bat tripode bat, fijuzten duzu, mobila edo kamara gainean jartzen dugu, eta hortik badaukigu ez dala mugituko eta argazkia finko behatuko da. Beste aukera bat fisiko edo mekanikon artean izango litzateke gimbolak deitzen diana, bale? Mobila edo kamara ba, gimbol honetan jartzen da eta naiz eta guk korrikan joan edo horrelako gauzak, ba, kamarak ba, irudi mugimendu horiek asko lehuntzen ditu, bale? Ba, bisualki ba, ikusteko atsegina izan da den, bale? Eta gero, bigarren aukera izaten dira digitalak, bale? Ez dira gomendagarrienak, baina aukera hori ere badago. Kasu honetan, digitalak ba, jasotzen duten irudiare hori hartuta, ba, nolabait, ba, digitalki, prozesa, kamarak edo mobilak dauzkaten prozesadore horien bitartez, ba, irudia ba, egonkortzen dute, bale? Kasu batzutan ere, sentsorean beran ere izaten dute egonkortzaile mekanikotxo bat, bale? Sensorea, ba, nolabait, egonkortzeko. Beraz, sensorea egonkortzeko prozesu horretan, ba, jasotzen duen irudia, ba, dagoeneko ja egonkortuta dago, bale? Baina, bueno, gaur egun teknologia asko aurreratzen doa, eta, ba, bueno, teknologia berriak ateratzen dira, eta traste berriak ateratzen dira gauzabek lortzeko. Bueno, argazkia aterata gero, ba, normalean kamerak berak ja prozesu bat egiten dio, hau da, argazkia editatzen du, guk ez dugu ezer egiten, kamerak egiten du automatikoki. Baina, guk eskuz ere aldaketak egiteko aukera badaukagu. Hori beste aplikazio batzuk instalatuta lortuko dugu. Bale? Eta zer egin daiteke? Ba, bueno, zaratak kendu, adibidez. Bale? Lehen komentatu dizuen bezala, ISO-a hori haundiege galdin bada, edo ilun argi gutxi dagoenean, ba, zer gertatzen da, argazkian puntutxoak bezala ateratzen dira, eta puntu horiei zarata deitzen zaie. Bale? Beraz, hori kendu alizateko, ba, argazkia aterata gero, programa baten bitartez, hori kendu dezakegu, bale? Baina, kontuz ibili behar da, gure kamera ondo ezagutu behar dugu, ba, jakiteko noraino iritsi gaitezken gero zaratak entzeko prozesu horretan, bale? Dana doka limite bat, eta limite batetik aurrera, ba, azkenean argazkiaren kalitatea asko galtzen da, eta ez du merezi, bale? Beste aukera bat, ba, irudia lehuntzea, bale? Baina, bueno, aukera asko daude, adibidez koloretik txuribeltzera pasa, edo markoak jarri, bale, ba, argazkin guruan, baztakit, kuadroko marko bat izango balitz bezala horrelako markotxo bat jarri, bale, gauza asko gindetezke gaur egun softwaren bitartez, bai mugikorrean, edo bai ordenagailuan, bale, kasunetan mugikorraren kamararen inguruan ari gara izketan, eta, ba, bueno, kamararekin argazki aterata gero, ba, aplikazio ezberdinen bitartez, ba, horrelako gauzak egin daitezke, bale? Erabiltzen dugun aplikazioen arabera, aukera gehiago izango ditugu, aukera gutxiago, batzuk agian doaekoak izango dira, beste batzuk ez, baina hori kasuaren arabera ikusi behar izango dugu, bale? Bueno, pixkat,
orain arte ikusi duguna izan dira ba, atalik teknikoena. Vale? Beraz, orain pixkat labur bilduko dugu eta ba, oinarrizkoak, vale? Zer dira oinarrizkoa? Bueno, lehenengo lentea, vale? Deitze, kamaren lentea garbi egotea. Gaur egun mobila badati poltsikoan daramagu, ba bai praketako poltsikoan, txamarako poltsikoan, motxilan, vale? Toki ezberdinetan eta bazkenean kamarak daukan kristal hori ba zikindo egin daiteke eta ba kristala garbi ez baldin badago, ba gero argazkietan dagoen hautsa edo zikinkeriare ikusiko da. Beraz, argazkia atera aurretik, ba kristal hori edo lente hori garbi egotea komeni da. Vale? Gero, kasu honetan, espazioa, vale? Espazioa memorian, mobileko memorian, hau da argazkia ateratzen dugunean, ba argazki hori gordetzeko espazioa behar dugu mobileko memorian, vale? Beraz, horrekin ere kontu zibili bar da, zeren espaziorik ez baldin badukagu, ba ez dugu aukera emango ateratzeko, vale? Argazki hori ez da gordeko. Hirugarrengoa izango litzateke, ba eguna eta gaua, vale? Ba, bueno, irakurriko zuze jartzen du, beti izan behar dugu kontuan zenbat argi dagoen ingurunean. Eta ez dugu beldurrik izan behar, diafragma eren irudiarekin jolasteko. Vale? Ba, bueno, lehen pixkat komentatizuan bezala, argazki bat atera litzateko, argia egon beharra dago. Bai, edo bai, argirik ez baldin badago, argazkia beltz aterako da. Argi gehiegi baldin badago, argazkia txuri aterako da, vale? Beraz, diafragmarekin jolastu beharko dugu eta balen komentatu izuen bi parametroekin, ISO-a eta abiadurarekin jolastuta, ba, argia, bueno, labait, sensoreak jasotzen duen argi hori kontrolatzen dugu eta ba, argi kopuru aproposa lortu behar dugu, vale? Ez badugu guk eskuz egiten zer gertatzen da, mobilak aukeratzen ditu parametro hauen balore guztiak. Vale? Eta horrekin, ba, berak azkenean ateratzen du, nahi duen argazkia. Gauean ere, argazkiak atera daitezke. Zein da gauen argazkia ateratzeko arazo, argi oso gutxi dagoela, eta ba, argazki bat lortu alizateko, ba, argazkia ateratzen dagoen denbora hori, lehen komentatu zuen denbora hori, ba, luzeagoa izan behar da. Eta ba, fizikoki pertsona bat, milimetro bat mugitu gabe 10 segundu egotea oso zaila, adibidez. Vale? Beraz, horretarako tripodeak edo beste tresnatzuk erabili behar izango dugu, bai mugikorrarekin edo bai kamera batekin, ba, gauean argazki bat atera izateko, gauean edo ilunpetan. Vale? Egunan zehar ez da arazorik, zeren ba, egunan zehar argi desente daukagu argazki bat ateratzeko modukoa. Vale? Eta, ba, bueno, tripodea beste gomendio bat, ba, argazkia finkoa denean, vale? Batez ere, ba, argi gutxi dagoenean, vale? Argi gutxi baldin badago, argazkia ateratzeko denbora hori luzatu egiten da, eta denbora horren bitartean, kamara ezin da mugitu. Mugitu ez mugitzen den baldin bada, ba, azkenean gero hori irudian ere nabartzen da, eta elementuak mugituta agertuko dira, vale? Beraz, ba, kasuaren abera, tripoda erabiltzea gomeni da. Batez ere argi gutxi dagoa gomeni. Vale? Bueno, berriro ere argiaren inguruan hitz egingo dugu. Argitasun naturala ahal dugunean erabili behar izango dugu. Vale? Gero hemen ere epaitu beharra dago egunean zehar daukagun argia ordu guztietan ez dela berdin. Ez da gauza bera goizeko 8:00 daukagun argia edo eguerdiko ordubietan daukagun argia. Zergatik, ba, eguzkioaren posizioa ez da berdina, vale? Beraz, argiak nolabait elementuetan ba, jotzen duen anguloa oso desberdina da eta argiak daukan indarra ere desberdina da, vale? Beraz, argazkiak ateratzeko ordurik onenak, ba, normalean
goizeko lehen orduak eta gaueko edo atxaldeko azken orduak izaten dira. Bale? Bargia pixkat suabegoa izaten da, aldemen ez dago argi hori, eguzkia bajuago dagoelako, bale? Eta nolabait ba, ekiditen saiatu behar diran orduak, eguerdik orduak dira, eguzkia oso altu dagoelako, argia oso vertikala da eta oso indartsua. Bale? Baina, bueno, edozein momentutan argazkiak aterazakegu, eta, ba, bueno, pixkat daukagun egoerari moldatu beharra daukagu. Baina, alitzan ezkero, argi naturala erabili behar izango dugu. Ilunpetan, baldin bagaude, eraikin baten barruan emibidez, ba, hor, ez daukagu beste aukerarik, flasha erabili beharko dugu, edo, ba, hori, eraikin baten barruan, ba, fluoreszenteak edo argiak piztu, ba, argitasuna sortu alizateko, bale? Begiarekin eraikinetan normalean guk oso ondo ikusten dugu argi gutxirekin, baina kamera batek ez du aukera hori izaten, bale? Beraz, hori ere kontuan izan beharra dago. Baina, bueno, dana bezala da probatu, bale? Egoerarik okerrenak, nire ustez, ilunpetan izaten dira egoera horiek. Beraz, ilunpetan kontuz ibili argazkiak ateratzeko garaia. Bale? Gero, mugikorretan zuma egiteko aukera badaukagu, badakizu behatzekin horrela eginez gero, nolabait hurbildu egiten guk fisikoki hurbildu gabe, elementua nolabait hurbiltzen dugu. Bale? Gaur egun mugikorretan oso gutxik daukate zoom optikoko aukera da, optikoki zoom bat argazki kameratan bezala. Eta zoom optikoa ez denean digitalizaten da. Eta digitalizaten denean kalitatea galtzen dugu. Zergatik, zoom digitalak egiten duena da, berak ikusten duen argazki hori haunditu egiten du. Bale? Beraz, haunditzeko informazio hori asmatu egiten du, eta, ba, bueno, kasu horretan kalitatea galtzen dugu, bale? Fideltasuna pixkat galtzen da, eta, ba, bueno, ez da gomendagarria, bale? Beraz, elementu bati, nolabait, zoom egin ordez, gomendatzen dena da beti, guk elementuari fisikoki hurbiltzea, bale? Guk fisikoki elementuari hurbiltzen garenean, beti dago distantzia minimo bat, ba, kamarak elementua enfokatu alizateko. Bale? Beraz, hemen ere kontu zibil behar daukagu. Lehen ez dut aipatu, orain aipatu nahi nuelako, F, bale? Hemen komentatu dudan, irekiaren elementu hauekin, F zenbakia oso garrantzitsua da enfokatzeko garaian. Bale? F zenbakia oso txikia denean, argi gehiago jasotzen dugu, baina honek ere beste efektu bat dauka, eta da enfokatzeko tarte hori oso txikia da. Eta F zenbaki handia daukagunean, argi gutxiago sartzen da, baina enfokatzen duen tarte hori oso handia da. Bale? Beraz, enfokatzeko garaian, elementu horiek kontuan izan behar ditugu enfokatzeko garaian. Hala ere mugikorrak gaur egun badaukate funtzio batzuk makro edo deitzen diotena, makro argazkiak izaten dira gertuko argazkiak, bale? Beraz, horrelako elementu bat baldin bakoa zezuen mugikorrean aukera hori hartu, bale? Makroko aukeratu eta mugikorrak automatikoki balio batzuk aldatu egingo ditu nolabait egoerara moldatzeko, bale? Hala ere, lehen esan dizuen bezala, enfokatzeko distantzia minimorik kontuan izan barra daukagu, ondo enfokatuta egon alizateko, bale? Bueno, hau pixkat, komposizioan tartean sartzen da, nolabait, bizualki argazki bat erakargarri izateko, saten dena da, mugikorrean eta kameran, automatikoki ez da tortzen gia hauek edo marratxoiek ez dira jarrita tortzen normalean, baina jartzeko aukera goten dira. Eta marra vertikalak eta horizontalak elkartzen diren puntoietan elementu garrantzitsuna, irudiko elementu garrantzitsuna puntoietan jarri ezkero,
teoriak esaten du eta ikerketak batzuk esaten dute ba elementu puntuetan dagoen elementu hori nolabait ba bisualki indar gehiago daukala eta ba norbait argazki ikusten duenean ba puntu hietan baldin badago pertsonari nolabait askoz gehiago gustatzen zaiola edo impacto gehiago daukala psikologikoki argazki ikusterako garaia. Vale, beraz elementua ardian jarri izakegu, bai, gauza da, bueno, ba, segun zer lortu nahi dugun, gomendatzen dela puntu hauek, hauetan elementu garrantzitsuena jartzeka, eta ba, horren bitartez nolabait jendea erakartzea lortuko dugula argazkia ikusterakoan. Vale? Baina, bueno, ba, hori, gomendio bat, baina ez da derrigorrez egin beharreko goza bat, vale? Bueno, mugikorrak danak dakarte aplikazio bat argazkiak atera alizateko, bale? Baina kasu guztietan ez dute eskaintzen, ba, manualki aipatutako aukera guzti horiek kontrolatu alizateko aukera hori, bale? Beraz, da, mugikorrak berak dakarren aplikazio hori ez badauka aukera hori, ba, F zenbaki aldatu alizateko abiadura edo ISO adibidez, ba, Apple Storetik edo Google Play aplikazioetik deskargatu ezakegu beste dozen aplikazio. Vale? Aukera hori ematen digutena. Kasu honetan, open camera eta kamera manual dauzkagu hemen jarrita, vale? Baina seguru aplikazio gehiago ere badaudela ba, manualki argazki ateratzeko eskaintzen digutenak. Vale? Baina, bueno, hau pixkat mugikorren arabera. Zeren fabrikante bakoitzak bere aplikazioa jartzen du eta ba, batzuk ekarriko dute beste batzuk ez. Vale? Gero, lehen komentatu dugu argazki atera gero, ba, ez txuribeltzean pasatzeko, markoak jartzeko edo efektu desberdinak emateko edo testuak jartzeko horrelako gozak, ba, gaur egun mugiak ekartzen duten aplikazioekin ere ba, batzutan nahikoa izaten da. Baina, ba, edizio pixkat garrantzitsuagoak edo egin ebal ditugu edo ba, aukera gehiagorekin, ba, dibidez, hemen aipatzen den Snapseed aukera ona da. Snapseed aplikazio hau, Googleen aplikazio bat da, okerrez banago, eta ba, argazkiak editatzeko aplikazio bat da. Bale? Lehen komentatu izan ez dela, efektu eta gauza ezberdin asko egiteko aukera ematen dugu aplikazio hau, bale? Gazetagunean aplikazioaren inguruko ikastaro bat ere badaukagu nahi baldin baduzu. Bueno, mapixkat laburtuta, ez da beharrezkoak merkatuko marrik onena, bale? Gauza da, daukagun elementuekin, kamarekin, ba, etekina ateratzen jakin behar da, bale? Lehen komentatu izan, hiru parametroetan batez ere, eta gero, ba, ba, komposizioa, enfokea, eta baina, bueno, garrantzitsuena da argia kontrolatzea, bale? Gero, ezinbestekoa da gure kamara ezagutzea, eta arekin esperimentatzea, hau da, praktikatzea, bale? Praktikatzea. Gure kamara hartu, edo mugikorrak asunetan, eta bargazki argazkiak egin, eta argazki mota ezberdinak, bale? Argi gehiagorekin, argi gutxiagorekin, eta ba, aipatutako parametroiek aldatzen joan ba, ikusteko ba, ze desberdintasun dago parametro batzuk erabilta edo beste parametro batzuk erabilta. Bale? Orain arte, dana automatikoki egin baldin baduzue, mobilak aukeratzen zituen balore guztiak, eta ba, honen helburua da, zuek manualki balore horiek aldatu eta zuek nahi duzuen argazki hori lortzea. Bale? Parametroiek kontrolatuta, ba, argazki ezberdinak lor daitezke, normalean mugiak edo mugikorrak ateratzen ez dituenak, bale? Batez ere denborarekin jolasten baldin badugu. Bueno, kamerarik onenarekin pentsatuko bet, tiro egitea baino emaitza hobeak lortzen dituzte ikuspegi onak eta lan pixka batek. Bale, hau pixkat komposizioarekin zerikusi dauka. Argazki atera horretik, argazkiak probatzea da ondo dago, baina argazkian atera behar diren elementuak, pertsonak,
ezakit, maloi bat, lore bat, txakur bat, ba, argazkiaren zein tokitan jartzen dugun ere, pixkat pentsatu behar dugu argazki atera urretik, bale? Ez da gauza bera elementu bat erdian kokatzea, edo lehen ikusi dugun bezala, oie, ba, gia horietan atatzen dian, lau puntu horietako batean jartzea, bale? Argazkiak nolabait, argazki ikusten duen pertsonari transmititzen dion edo ematen dion mezu hori desberdina da. Eta azkenik, ez da berrezko argazki honak ateratzeko materiala izatea. Baina tripo da, beti da gomendagarria. Bale, bueno, hau pixkat den komentatu dizuet. Derrigorrezkoa ez da, bale, baina gauen argazkiak ateratzen saiatzen baldin bagara tripode bat eraile gabe, ba, beste aukera bat hartu beharko dugu. Mobila, mugikorra, ba, finko usteko toki batean, bale? Ba, lurrean nola baite edo pareta baten, edo maigaini baten, baina ba, kamara finko egon dadin, ba, argazkia mugituta ez ateratzeko. Bale? Hori, batez ere, argazki gutxi dagoenean. Argazki, egunan zehar ateratzen bali modu, eguerdian argi dexente dagoenean, normalean, ez da arrazorik izango, tripodea, ba, alde batera usteko aukera hori normala da, bale? Ez da berrezki izango tripodea erabiltzea kasu horretan, bale? Bueno, ba, dudarik ez baldin bakazute, oraindik ere aukera daukazue dudaren bat komentarioen atalean idatzi alizateko, eta bueno, ikusten dudanez ez daukazue dudarik edo duzue behintzet dudarik idatzi. Beraz, hemen utziko dugu garkoz, eta, bueno, ba, bideoa badekizue, YouTubeko kanalean, kazetegoneko kanalean geratzen dela, edo zen momentuan ikusi alizateko, eta momentun batea dudaren bat edo balimoko zidatzi, eta aldugunean, ba, erantzuten saiatuko gara. Bale? Mil esker gaurkoan gurekin hemen egotegatik, eta hurrengora arte. Urrengo hitzaldia ostegunean 7etan daukazue ikusi nahi izan ezkero, bale? Mil esker eta urrengora arte. Agur.